Kaixo berriz ere eta eskerrik asko horregoteagatik. Ekin diezaiogun berandu gabe jardunaldi honetako bigarren zatiari. Aurrekoan komunitate energikoen berri ikasi dugu, oraingoan energiak eta oro har gure gizarteak behar duen transizioa, aldaketa, zer nolakoa izan litekeen ikusabartzen saiatuko gara. Abordamos pues la segunda parte de esta jornada para intentar vislumbrar qué cambios, qué modelo energético son... Ai, barkatu, segundo bat, kamera ez dut aktibatu. Orain bai, ezta? Abordamos pues la segunda parte de esta jornada para intentar vislumbrar qué cambios en el modelo energético son necesarios y por dónde pueden ir las futuras políticas y si seremos sujetos pacientes o elementos protagonistas. Lehen hitzaldia Izaro Basurkok egingo du, barkatu. Ze transizio energetiko datorkigu, horixe izango du gaia. Mugarik gabeko ingeniariak taldeko partaidea, Ekopol taldean ari dena, EHUn irakaslea da gure idazlaria. ¿Qué transición energética nos viene? Es la pregunta planteada por Izaro Basurko, licenciado en Ciencias Ambientales, lleva años militando, escribiendo y publicando en torno a las transiciones energéticas y, por tanto, será un placer escuchar su disertación. Como saben, esta intervención tiene traducción simultánea. Izaro Basurko Pérez de Arenaza Jauna, zurea da hitza. Bai, kaixo, mila esker aurkezpenagatikan, eta eskerrik asko gonbidatzeagatikan. Olako, energia soziala bezalako jardunaldi batzuetara. Nire aurkezpena izango da, galdera asko dituen aurkezpen bat. Beraz, nahi duetena da denon artean galdera horiei erantzuteko aukera izatea, eta espero dut galdera asko egotea, eta agian aurkezpena nahi baino motzagoa izango da, baina gero galderen kasuan eko dugu aukera gehiago hitz egiteko. Besterik gabe, eskerrik asko hemen zaudeten guztioi, larun batean ordu hontan hemen konektatzeagatikan, eta pasako naiz aurkezpena jartzea. A ber, nola saiatzen naizen, inbarretzena da, share screen, hortxe. A ber... Ikusten da aurkezpena. Bai, ikusten da, Izaro, bai. Vale. Hasi egingo naiz, ez? Aurkezpenarekin, eta, nik ikusten ditut gauza gehiago, baina ez dakit zergatikan, ez da bilen. Lehenengo, aurkibidea izango litzateke, ez? Ez trantsizio energetiko datorkigun, norentzako eta norentzaz, eta, gutxi gora berako aurkezpen bat. Argazkenoekin hasi nahi dut aurkezpena, ze nola gaude, nun gaude, zein da gure momentuko egoera, ez? Nik honekin nahi zutena aurkeztu da, munduak muga dituela, ez? Mundu batean bizi gara non mugak ditugun, eta baita muga hauek bai fisikoak, eta baita ere, termodinamikoak esan genezake, ez? Baitugu, mugak ezin ditugunak hautsi, ez? Barrera batzu ditugu. Eta orduan, ditugun materialak, erabiltzen ditugun eta kontsumitzen ditugun energia fosila eta guzti hori mugatorik daukagu. Gure aztarna ekologikoa bestetikan gero eta handiagoa da, hori ikusten dugu egunero, eta bestaldetikan, komentatu digun bezala aurretikan ere, jokinek, hazkunde ekonomikoak, kontsumoak eta guzti horrek, beraz ere aurrera jarraitzen du. Izaro, barkatuko diazu, aldituzu pantalla minimizatu zumekoa, Bai. Eske ez dituzten zumekoa minimizatzen, horregatik galtzen zen, ondo ikusten zen lehen. A ber. Bai. Pantalla konpartitzen ariko zara? Bai. Edo gu gara. Bai. Eske ezin ditut txikitu. Egingo eta stop, share. A ber. Ez dakit hemen. Barkatu,
Orain ondo ikusten dugu. Orain ondo, hobeto? Zeuri bai. Eta Vale. gero dokumentoa jartzerakoan, orduan gainean gelditzen dira Zoomeko beste lehiatilak. A ber, orain probatuko dugu, hola? Horrela, ondo. Orain? Orain bai, eskerrik asko izan. Orain bai? Bale, Bai, barkatu, ederto. Vale, bueno. Berriz Ba, hasiko zara berriro mesedez? Bueno, bale. Ez, hasiera erresa zen, zen, bueno, erresa zen, esatea, mundu mugatu batean bizi garela, ez? Eta baitugula, hori, bere mundu hontan ditugun, energia baliabide eta kontsumorako ditugun materialak, mugatuak direla, ezta? Eta hori komentatzen ari nintzen, ez? Bestelatik baita ere, gure aztarna ekologikoa eta energetikoa gero eta handiagoa da, egunero gero eta gehiago kontsumitzen dugu, eta lehenago iristen gera, ez, zenbat planeta behar ditugun hori jakitera, ez, lehenago iristen gera data hortara, eta besteletikan, hazkunde ekonomikoak eta guzti horrek, aurrera darrai, eta hori komentatu dugu baita ere Jokinek hasieran, ez, ze COVID-aren ingurunekin pixkate gelditu egin gara, baina bakuna iritsi eta berehala aurrera goaz berriro eta nahi dugu hazkunde horrek jarraitzea, ezta? Nire galdera da, agian hazkunde horrek ere mugatu beharko lukela, ez? Bestela mundu mugatu hontan bizi gara. Besaldetikan nola gaudere, baita ere, petrolio menpekotasun handia dukagu. Ikusi dugu oraintxe bertan, Gloria eta Idaren aurkezpenekin baita ere, daudela komunidade energetikoak, baina ikusten baitugu datuak, ikusten dugu, petrolio menpekotasuna izugarria dakagula. Batetik eginetan, mugikortasunarekin, eta Turielek dioen bezala, petrolea da gure sistemaren odola. Eta hola ikusi behar dugu. Azkenean petrolean dakagu gure sistema guztia antolatuta, eta hori gabe, ezingo genuke bizi oraintxe bertan, ez? Euskal Herri mailako datuak ikusten baitugu, kontsumitzen dugun energiaren 80% baino gehiago kanpotik dator. Eta, ez da berriztagarria, gasa, petrolea, guzti hori ez dakagu gure artean, kanpotik ekarri behar dugu, eta gainera fosila da, ezta? Eta gero berriztagarrientzako ere, hori nik uste dut puntu interesgarria dela, baita ere mugarri bat da petroleoa. Hau ez, petroleo gabe oraintxe bertan berriztagarriak ezingo litzateke garatu, oraintxe bertan ditugun bezala, ez? Hainbat panel ekatzen ditugu Txinatikan, eta hortarako mugikortasun hori eukitzeko behar dugu petroleoa, eta gero baita ere berriztagarriek baituzte beste muga batzuk, materialetan, ez? Eta litioa komentatu du Gloria Gorrotegi bere aurkezpenean, eta ikusi behar genezake, orain Saharan oraintxe bertan ditugun arazoetako bat, izan daitekela hori ez, litio hori, non dagoen, eta zer eragin izan ditzakeen, ez? Eta nire galdera hemen izango zen, menpekotasun hau nabari alda gizartean, uste dugu, petroleoaren hainbeste menpekotasun daukagula, jendeak nik ezakite, jendeok ezakite dakigun, ez? Edo pentsatzen hasten garen, zer nolako menpekotasunak daukagun petroleoaren inguruan. Gero bezaletikan, enpresen indarra ere aipatu nahiko nuke. Enpresak, oraintxe bertan, indar handia daukate, eta egin bat, enpresa transnazionalak energiaren kontrolean. Energiaren jabetasuna ez dakagu, ez dago herritarren eskuetan. Eta bestaletikan, baditugu, itun komertzial lotzaileak, ez dakit ezagutzen duzuen, baina energia gutunari buruzko itun hori, da energiaren TTIP-a bezala ere ezaguna, non, enpresak hartzen duten indarra edo enpresai ahalbidetzen zaie, estatuen aurka, judizialki jotzea eta energiaren inguruko gaiei buruzko, hainbat eta hainbat helegite jartzea. Bestaldetik baita ere, egungo eredu energetikoa zentralizatua da, ez dakagu dezentralizazioan dirikan, ez? Batzuetan hona izan daiteke, baina egia esan behar da, dago zentralizatuta eta gune handietan lotuta, kontserbadorea da, oligopolikoa, eta batez ere baita ere, patriarkala da, ez? Horrek ekartzen ditu, pobreza energetikoa bezalako ondorioak, eta sistematikoki baztertzen ditu emakumeak, botere gunetatikan, eta energiaren botere gunetatikan ere bai. Ikusi dugu, nik irrikitan nago, Erikak aurkeztu digun liburu hori irakurtzeko, eta ikusteko, zer nolako garrantziak aten emakumeak, ez, energiaren inguruan, eta nola egin dezakegun horren alde, ez?
azkenean kapitala eta bizitzaren arteko borruka bat da, ez? Ikuste aber zer den kapitala indartsuago edo bertako bizitza. Enpresa hauentzako. Eta honekin esango nizueke, transizio energetikoa badatorrela, edo uste duzue badatorrela. Hori da galdera, galdera garrantzitsua. Energia transizio batean murgilduri gaude, jazta, ja bagaude. Petrolea bukatzen hasi da, eta gero eta kontsumo gehiago izan arren, erreserbak ere txikiagoa ditugu. Gero eta zailagoa da dakagun petroleoa ustiatzea, eta gero eta gutxiago dakagu. Egia da, historian zehar, hainbat trantzizio bizi izan ditugula. Bueno, guk ez, baina gure arbaso eta arbasoak bai. Biomasatik ikatzera, ikatzatik petroleora, hainbat eta hainbat, ez? Eta orain arteko guztiak, energia gehiago kontsumitzera eraman gaituzenak izan dira. Hau da, biomasatik bizi ginenean, bere garai haietan, energia kontsuma oso baxua zen. Gero, ikatzera pasa ginenean, ikatzarekin energia askoz ere kontsumitzeko aukera izan genuen. Eta, bueno, ja petrolera iritsi eginean saltoa, askoz ere energia gehiago. Orain arteko energia trantzizio guztiak izan dira, energia gutxitikan, energia gehiagora kontsumitzera. Baina datorkiguna berriz, ez dut uste horrelakoa izango denikan. Datorrenak berriz, ikusi dugun bezala, mundu mugatu batean bizi gara, eta energia gutxiago kontsumitzera garamatza. Eta hemen nizuen jarri, nola gauden ikusteko adibidetxo bat. Guk Brasilen asko ikasi genuen, eta hemen dagaztue bertako mabeko logoa, eta esaten diguna da, ura eta energia ez diela salerosgai. Ezta? Eta bi esaldi erakutsi zizkiguten guri, neri eta gure lankidei ez. Batetikan, ura eta energia ez dira salerosgai, eta bestetikan energia zertarako eta norentzako. Dia bi galdera oso garrantzitsu eta oso interesgarri denon artean erantzuteko edo behintzat hausnartzeko. Eta hortarako ekarri dizuet adibidetxo bat hori azaltzeko edo onundi datorren eta zer dagoen honen atzean ikusteko. Esplikatuko dizuet orain dela 5 urte, Marianan, Minas Geraisen, egon zen istripu handi bat. Bertan Bale, hemen dagazue Baleren webgunea, Bale da enpresa transnazional oso handi bat, lehen esan dugu bezala indar handia duen enpresa horietako bat, mehatxaritzen daka bere lana, eta energia asko kontsumitzen duen enpresa bada. Orduan, Marianan zegoen Bale enpresa hau. Rio 12ko urtegi bat apurtu, Rio 12 dago Minas Geraisen eta bertako urtegi bat apurtu egin. Orain dela 5 urte izan zen. Apurtu zen eta izugarrizko hondamendia sortu zuen, ikusi dutzakezu hemen argazkietan, Marianako kaleetan eta hondamendi izugarria izan zen. Batetikan bai pertsonak hil zirelako eta bestetikan apurtu zen urtegi horren loi toksikoak, gelditu zirelako lurperaturik, eta zegoen bide guztietatikan eta han nekazaritzan lan egiten zuten jende guztiaren zat, gelditu ziren, erabili gabe, metal astun pilo batekin, eta orain, mendik, ja da 5 urte pasa dira, eta orain juten baldin bat zearea, ikusten dituzu, kalitatea oso txarreko lurrak direla, metal astunez betetakoak, eta bertako bizitza, apurtuta, ez dakate zer egin ikan, ez? Ingurumen aldetikan izan zen izugarrizko hondamendia, kutsaketa asko, arrain eta mikroorganismo denak hil ziren. Eta beti bezala, emakumeak izan ziren gehien, hondamendi honek gehien jo zituenak. Bertan dakatelako bizitza, lurrarekiko atxikipen handiagoa daukatelako, eta azken fina, bertako bizitzaren erantzule direlako. Umeentzako, zaintza lanak eta guzti hori. Ikusi ezakezu hemen kostaldean nola gelditu zen, hondamendia eta gero, hori da loi toksiko guztiak ere itsasoraino heldu ziren, eta izugarrizko hondamendia izan zen, orain dela 5 urte, azaroaren 5ean izan zen, hondamendia. Eta honekin berriro etortzen ez galderetara, ez? Nor du energia saldu eta erosteko ahalmena? Azkenean, Marianan, mehatxaritza hau egiteko, Rio 12 ibaian urtegi pilo bat jarri zituzten energia lortzeko, bertako industria eta bertako mehatxaritzari energia emateko.
Bertako herritarrak eta hiritarrak uste duzu energia hori lortzeko aukera zekatela? Ba, bueno, batzuk bai, eta beste batzuk ez. Eukiarren bere ondoan izugarrizko urtegia eta presa edo urtegi hidroelektriko bat ondoan. Mm? E, zer esan nahi du honek? Gizarte bezala behar dugu olako energia bat? Eta zertarako behar dugu, ez? Nori ematea da bidezkoa? Eta ze kondiziotan, zatikan, bertan ere energiaren prezioa oso altua da. Mm? Ura eta energia ez dira salerosgai. Ezin ditugu ura eta energia erabili salerosgai bezala eta behar izan giza behar izan badirelako. Bai ura eta baita energia ere, ez? Energia gabe ere ezin gara ondo bizi edo ondo bizitzeko aukerak izan behar ditugu. Honekin adibide honekin irakurtzen dizuen, nolako sisteman gauden murgilduta eta zergatikan gauden horrela. Nola gaude? Agian hemendik ez dugu ikusten hainbesteko hondamendiak, batzuk bai, gertuago ikuditzak ezkegu, baina hemen honekin ikusten da, argi nola eredu energetikoak, beste ereduekin ere, industriarekin eta beste eredu batzuekin dakan erlazioa, eta sortzen dituen hondamendi eta giza eskubideen urraketa guzti hauek, nola ez diren, nola esango nuke, hori, ezin direla onartu, ez? Orain, ja pasa dira 5 urte, eta bertako jendeak oraindik ez du inongo kalte ordainik jaso, enpresa batek errua botatzen dio besteari, eta azken finean, azkenean erru gutxien zutenak, zirela bertako herritarrak jaso dituzte, hondamendi guzti honen kalteak. Hau horrela ikusita, nolako transizioa nahi dugu? Nolako transizioa egin nahi dugu? Guk giratutako transizioa nahi dugu, hau da, herritar bezala giratutako transizioa egin nahi dugu, edo beste batek egindakoa, agian enpresa handi batzuk egindakoa, edo estatuek erabakitako transizioa egin nahi dugu. Enpresen eskutzen nahi dugu erabaki guzti hauek, nahi dugu denok energia eskuragarri izatea, edo gutxi batzuk ordaindu dezaketenak bakarrikan. Hau da, denontzako energia nahi dugu eta prezio egokian, edo, esan dezakegu ez, energia ugaresti da, eta bakarrik ordaindu alduenak erabili dezake. Hau gerta daiteke, gero eta energia gutxiago, gero eta petroleen prezio handiagoa izan, gero eta elektrizitatearen prezio handiagoa izan, gerta daiteke, jende batzuk, eta gertatzen ari da, pobrezia energetikoaren fenomena hor dakagu, batzuk ordaindu ahal izatea energia, eta beste batzuk ez, hori gerta daiteke ez. Beste aldetikan, transizioa egin nahi badugu, zer gertatzen da, ez? Bertan ditugun langile guztiekin, ez? Energia asko kontsumitzen duten industrietan, eta energia edo petroleoa edo ikatzaren arloan lan egiten duten pertsona guztiekin, zer egingo dugu, ez? O zer egingo da gizarte bezala, ez? Hori ere pentsatu beharreko zeo zer da. Orduan hemen azaltzen zaigu halako kontzeptu bat dela demokrazia energetikoa. Eta esan nahi du, etorkizuneko energia sistema baten ikuspegi abstraktuta jo daiteke, ez? Esantea, etorkizunean nahiko genuke halako ikuspegi bat eduki, edo energia sistema, bizkat utopikoa, ez? Jakinda, energia nor duen, nor kontrolatzen duen, eta energia nola, non, eta norentzak ekoizten eta kontsumitzen den jakiteko borroka ugarien prozesu etengabetzatere hartzen da. Osea, ditu bi bide bezala, bat emaitza bezala hartu ikusi etorkizuneko ze eredu energetiko nahi dugun, eta baitatik ere prozesu bat bezala, ez? Borroka prozesu bat da baita ere, esatea izue, eredu energetiko hau ez zaigu gustatzen. Oraintxe bertan dakagun eredu energetiko hau, ez da bidezkoa, ez guretzako, ez pertsona askorentzako, eta aldatu egin nahi dugu, ez? Eta prozesu bezala ere hartu daiteke, ez? Energia demokraziaren irudipena, ez? Eta hortan, lau dimentsio genituzke barneraturikan, ez? Batetikan, demokratizazioa, hitz hau askotan entzun dugu beste leku askotan, baina, izango litzateke, esatea izue, nork du, ez? Lehen esan dugu bezala, nork du erabakitzeko almena eredu energetiko ontan edo sistema hauetan, edo energiarekin zer egin nahi dugun, nork du hemengo erabakitzeko almena? Adibidez, emakumeek dute hemen erabakitzeko almena handia,
behar energetiko gehien dituen pertsonei duten erabakitzeko ahalmen handia, edo enpresak eta dirua lortzeko, ez, enpresa handiek dakate erabakitzeko ahalmen handiena, ez? Hor, egin beharko litzateke, eredu hau edo transizio hau demokratizatu, ez? Bestetikan, jabetza, ez? Gloriak ere bere aurkezpena aurkeztu du. Oso garrantzitsua da, ez? Norena den jabetza, ez? Nork ekoizten duen energia, gerta daiteke, berak aipatzen zuen adibidean, ez? Gerta daiteke, plakak edo dela delakoa ez izatea komunitatearena, eta behin pertsona hori edo enpresa hori handi jutean, plaka horiek ere inorenak ez izatea eta ez nire erabiltzea, ez? Orduan, oso garrantzitsua da jabetza eta nork sortzen duen energia baita ere, ez? Herritarren esku egon behar du jabetza honek, jabetza publikoa izan beharko litzateke, hori ikusi beharko genuke, oraintxe bertan jabetza enpresena da askotan, ez? Baitugu beste adibide batzuk baita ere, baina ehuneko handi batean ez dira herritarren jabetzakoak, ez? Bestaldetik ekologia eta nahikotasuna. Mabeko, ikusi dugu Marianako eredu hortan, ingurugiroa zaindu behar dugula baita ere, eta ezin dugula energia gero eta gehiago kontsumitu. Energia behar dugu, baina ikusi behar dugu non dagoen nahikotasun hori, ez? Esan, zenbateraino behar dugu energia eta nork behar du energia, ez? Hori da garrantzitsua. Eta gero, gainbalioaren ekoizpena eta enplegua ere kontuan hartu behar dugu. Zer gertatzen da, ez? Esan deguna, enpresa guzti hauekin, langile guzti horiekin, nola moldatu dezakegun demokrazia energetiko, ez? Olako ideal batean, ez? Pertsona guzti hauen lana, zeri eman garrantzia, ez? Guzti hori ere, horri buruzko ere, hausnarketa egin behar dugu, ez? Eta hori da, oraintxe bertan gainean daukaguna. Orain ja, bukatzeko, nik, lau gauzatxo edo bakarrikan komentatu nezkizuke, pixkatola azpimarratzearen, ez? Gainean daukagun energia transizioan erronka nagusiak ez dira teknologikoak izanen, Osea, hitz egin dezakegu asko teknologiari buruz, hitz egin dezakegu, idaekoak ere esan digunez, ahorro efizientzia, berriztagarri gehiago sortzea, baina nire ustez, ez dira teknologikoak izango. Ez dira teknologikoak izango, mundu mugatu batean bizigarrelako, baditugulako energia sortzeko forma batzuk eta asko ustiatu ditugu, eta oraintxe bertan, beste erronka batzu ditugu, eta nik uste gizarte aldaketak ezinbestekoak izango ditugula. Ikusi dugu baita ere hor, nola sortu komunitate energetikoak, nola elkarbanatu, dauden baliabideak. Eta oso garrantzitsua da, energia gutxiago erabiltu barreala. Hasieran esan dizuet, gero eta orain arteko energia transizioak izan dira beti energia gehiago kontsumitzeko. Oraingoa datorkiguna da, energia gutxiagora. Eta hortarako ohitu egin behar gara. Eta hor, energia gutxiago erabiltzeko sortzen diren, ez dago teknologiarik hortarako. Hortarako dakagun gauza bakarra da, gure gizarte egoera, ditugun ohiturak aldatu, eta materialak ez diren besteen gauzari garrantzia eman, ez? Hemen, ikusi dugu oraintxe bertan, ez? COVID-aren krisi guzti honekin, zer gertatu den, ez? Zenbat eta uste genuen, agian balioko ez duela gehiago kontsumitzeko, baina egin duguna izan da, askoz ere gehiago kontsumitu internet bidez. Honek zekarri du, enpresa Amazon eta horrelako enpresa handi horietako etekinak hauska handitzea, eta hori garraioan askoz energia gehiago kontsumitzea, ez dakigun nondik etorritako hainbat eta hainbat produktu, etxeetan eukitzea, gure ohiturak. Izaro, kontutan euki 5 minutu geratzen zaizkizula. Bale, honekin bukatuko ez, bai. Ikun egin zaite. Nun egon? Hori, Amazonen asuntoakin, ez? Energia guzti hori, ez? Ezin izan gara etxetik atera, baina hala ere lortu dugu energia asko eta asko kontsumitzea. Eta bukatzeko, baita ere, gure artean harreman berri sortu beharko ditugula. Eta beste harreman batzuk, adibidez, enpresak eta politika dituzten, ez? Ate birako roien harreman horiek hautsi beharko litzateke, hautsi beharko genituzke lehen aipatutako itun horiek baita ere,
Harreman berriak sortzen esan nahi dut, sortu dago ditugula komunitate harremanak, ezain beste garrantzia eman kontsumitzeari eta edukitzeari, gauzak edukitzeari, baizik eta beste gauza batzuei, arteak, idaztea, poesia, beste gauza batzuei askoz ere energia, indar gehiago sartu barko geniekela, eta esandakoa, beste harreman batzuei, enpresa politikariek dakatenak energia inguruko, ikusi ditugu hor ustelkeria kasu asko, gauza guztiek apurtu egin beharko gintuzkela gizarte bezala. Eta, jardunaldi hauek esaten duten bezala, energia gero eta sozialago egin, kendu behar diogu, energiak dakan, teknologia zaila bakarrik adituentzako zer den hori, kendu egin behar diogu etiketa guzti horiek, eta itzuli, energia sozialera, eta gure, guk erabakitzeko alamena eukitzek egun, modura. Eta honekin, bukatuko nuke aurkezpena, eta zuen galderen zain, zer dakagun hemen, elkarrizketatzeko. Eskerrik asko, Izaro.